Maite ditugulako, zainduak eta bizirik nahi ditugu. Enpresa batzordeak deitutako greba mugagabeak, San Marcosen egoitzan sortutako egoera larriaren aurrean, eta joan den 2024ko azaroaren 25etik luzatzen ari dena, egoilarren senideok jendaurrean salatu nahi dugu greba horren gutxieneko zerbitzuekin ikusten eta bizitzen ari garena. Argi dago, ratio urri eta eguneratu gabeek egunerokoan egokia ezpada ere, une honetan oso larri ikusten ditugula egoilarren oinarrizko bizitzako zainketen urraketa, bai elikatzeko, lo egiteko, medikaziorako eta abarrerako ordutegien desoreka ere, norberaren garbitasun falta baldintza egokietan. Beraz, inplikatutako eragileei eskatzen diegu, jarrerak hurbiltzeko eta gatazka hau lehenbailen konpontzeko. Eta gure adinekoen ongizatearen arduradun eta bermatzaile diren estamentuei, Eusko Jaurlaritzari, Aldundiari, enpresa esleipendunei, lehentasuna emateko ongizate horri, gaur egun eta beti. Bitartean, haien ahotsa izaten jarraituko dugu. Eskubide horiek behar diren lekuetan exigituz eta salatuz.